Bueno, ba, guri ere holaxe, ez, atzaldean entratu da jagoa izango zala entrenatzaile eta bueno, gustora gukin aurten egon dalako pertsona dalako eta bestaldea, bueno, presidenteak esan duen bezala, bueno, proiektu honi jarraipen amateko balio bali badu, asko zegoetu, ez, ikusten kapazia da azkala eta bueno, ia dena ondo atatzen.